etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Atzaldeon guztioi, ongietorri Gamerauntziaren 5. baldeko 19. atalera, guztira erratzaio hau egiten dugunetik 116. atalera, iritsikia. Eta bakizute, astero bezala Gamerauntziaren Twitch kanalean ikusi algaituzue, astelenetan arratzaldeko 5:00 zuzenean. Eta grabatutako hau, erratzaioa, emititzen da naiz irratian astero, astearteetan, gaueko 12:00. Bukatzeko baita ere komentatu, ez baukazute bai Twitchetik edo erratetik zuzenean entzuteko aukera, betiko plataformetan aurkituko gaituzuela, iVoox, Peertube, YouTube, Spotify eta beste. Eta baita ere gogoratu, Gamerontza komunitatea berri izateko eta parte hartzeko, alde batetik gamerontza.eus orrialdea daukazutela, eta baita ere, nik uste beti izaten duguna, eta nahiko polo importantean Gamerauntzean inguruan, Telegrameko Gamerauntza izena duen kanala daukazute. Gaur ez dago Damien Madina Beitia, haizeagin arazoak izan ditu gauean, eta, ni Aritzo Derosola naiz, eta beti izala nerekin Landerrun zueta dago. Kexo, Lander? Haupa, bai, Damien, ez da zer larri pase, baina azte honetan ez da guaz egongo, ez dakit hortik etxatetik ibilkoa gerotxo dago edo, baina, azte honetan aritz eta bize bakarrik ibilko gara. Hori da. Lander, gaur albiste bastante dauzkau, gero txikiak ere pila dauzkauta, eta azte magea, ondo? Perfecto, bai. Hala, aurrera ekareta. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Igual, gidoreako prest eukidu geuzen aurretik, albistetxu txiki bat komentu gure, oin ordu bete zabaldu dana. Ze Ubisoftek 185 pertsona garatzaile kaleratuko dauzela iragarri deu. Azteko Ubisoft Leamington, dala resuma batuko estudizo txiki eukida bena, 50 pertsonakoa itxiengo dugu guztiz. Honek antzadanez, antxine DJ Hero eta alako lanatan ibiltze ziren. Baina Ubisoftek bereganatu biezenetik, adibidez, Star Wars Outlaws, Skull and Bones, edo Avatarren, laguntzi eskaintzen ibi izen dire, garatzerako duen. 50 kideko estudia guztiz itxiko dugu, eta horretaz gain, Dasseldorfeko, eta gero beste talde pare bat horre berrantolaketi aipatzen da bera beti, kaleratzi da zenien, hori emongo da. Eta hori basandako, 185 pertsona inguru kalien gelitzuko dira, momentuz, seguru 2025 dugu hasi igual horren indartxu, pasan urtigaz alderatute kaleratzien arloan, baina seguru gehitxu ongo dizela urtiek aurrera inala, osakeia zer datorren da ondo eutxi aldotxagun denbora lehoneri. Bai, beti apena harria jendeak kalera joala entzutea. Ez da beste batzutan entzun ditugun hainbeteko kantitate handia, baina 185 kantitate handia da. Absolutik hartzen badau, eta ez ikuspegi erlatibo horretatik. Eta nik uste batipat, dala azken aldean, Ubisoften albiste ia guztiak esan dezakegu albiste negatiboa diala. Obentzet irratzaioan aipatu ditugunak, izaten diala beti albiste garrantzitsuenak, edo oi hartzun gehien izaten dutena, Ubisoftena txarra dia. Eta horrekoan aipatzen genuen, Guillemot anaiek inoiz baina babes gutxi hau daukatela, eta horrela jarretzen badute, are gutxi hau izango dutena, eta ikusi harko. Ez dakit hori txarrerako dala esati komenidean, nik izango honek impresintzat onerako dala eta dara. Babes hori kentzie, ze Guillemot familizea Ubisoften aztapenetik beti egon da aurrerok sortu bien taldie, baina ikusi da, azkeneko urtietan ez da bela bideratzen jakin, zerbitzu motako joku, baina alako mundu irekiko joku pilo bat, danak oso antzekoak molde berdinetik sortute,
kaleratzen ibili dire, eta horrek azkenien, luzera kalten jotzi, ja, jentin eskatute dau, halako jokuetaz, badauz, badako publikoa, eta saltzen dire. Baina ezin dabe, sortu dabe monstru hori elikatzen jarraitzu, ez? Eta urtero joku erraldoiek, eundaka pertsonako taldiek bierda bezenak, hau zenak kasu, ez? Liminton hau, naiz eta talde txikiz egin, laguntzi izkantzin ibila, eta holako kasuek emoten dire beste joku danatan. Claro, hori dena mantendu bihar duzu, eta geroz ja salmentak ez dizen ineltzen, ez? Akzio dunen aurreikuspenetara, edo eskaini duzun aurreikuspen horretara, oin gitxi entzun dugu, adibidez, Electronic Artsen behan txeko zer pase dela, ez? Dragon Age-egaz eta EA Sports FC-gaz, Futbol Klubegaz, FIFA garrezean agaz. Antxean ez da bezala salmenten aurreikuspenak bete, orduen burtsan sekulako jaitziri uki dabe, eta Ubisofteri gauza bera pasiako. Orduen, ia Guillemot familizegaz ze pasetan dan, baina nik uste dut horra aldaketatxue tondotorko zela. Bai, a ber, hemen ikusi beharko du ze puntutaraino Ubisoftek azken urteetan hartu dituen erabakiak ze pisu aukaten Guillemot familiak erabaki horietan, eta ze puntutaraino izan duten akzionistek pisu hori. Guillemot kentzen bada eta erabaki hauek, hau da, bide hori aldatzen badu Ubisoftek, pues argi dago beraiek ziala edo hori pentsatu ezakegu bultzatzeen hauzie. Baina familiak kendu eta gauza berdina egiten jarretzen baute, ian akzionistak izan dira. Baina, bueno, era batera bestera aldaketa bat saiatu harta egiten, ze orain momentuan Ubisoft esan dezakegu hilda dagoen, bueno, hildare ez, baina konpainia bat hiltzera joan konpainia dela, eta shock bat ez bazaio ematen, baitzali egingo da, eta hori pena bada. Bai. Itxo, epatziarren, Guillemot Familiesek Ubisoften 130 deko muntxo momentuen, akzioen artien, orduan, argi eta garbi hori dire ez, horre injerge izan dekinak. Da, euren atzien, Guillemot Familiesen hor enpresa horren atzien, erdize da Guillemot Familiese eta beste erdize Tentet. Osake horrek usteko ez, zelan funtzioen naben kontu danak. Bai. Bueno, asteroko Ubisoften albistea hori da. Zoritxarrezkoa, baina bueno, karri du. Bai, ia bentsete maiatzien martxoan Assassin's Creed Shadows estrenetan danien, ia ganora zaitzen daben. Lehenengo aurrerapen batzuk urtean hasi dire edabidin eta influenzaren artien. Eta nahiko ondo dagoela dinoia. Assassinsen aspaldiko akatz batzuk errepikatuz, baina antzadanez, azken urtitako jokurik onenetarikoa ukin aldugu lemoten du saga barruen, hasi que ia zentsu horretan albiste hona jasotzen dugu zen. Imaginatzen oraindik irudirik eta ez dutela erakutsi, ez? Esanet, itxia izan dela. Batzu filtre dira, irudi pare bat hori ikusita zaretik badabide honena, baina ez da beholan gameplay gordinik eta askorik ez da ikusi ez. Vale. Eta bai, igual, ja, gidoi hartzen dugu barriro eta aurrera goaz azteko albiztiekaz. Ze, aipatu gendun, Xboxek Developer Direct aurkezpenean bier bala, urtarriak 23 egin ban, eta egiz izan, nahiko joku interesgarrizek aurkezteko asmoagaz, ez? Developer Direct honetan, etzen da bena da jokuek aurkeztu, baina aldi behien garatzaileri berbi emon gure dutxia, eurek azten dire euro joku horrek aurkezten, tartetxu beti mote dutxia berbaitzeko. Egiz edatana, gidoiri superlotute dagoela, eta askotan piloa nabari dela, hor, batxuko beto etxin dara, bestatzuk eskasa, baina argi dauz zer esan behar da benta zerrez. Orduan bai bada zozer nahiko artifizialtxu ez, aurkezpenan alorrien, baina, erakutsi da esan jokuek oso interesgarrizek, 3 bideo joku egon dira iragarritze, gehi beste susteko bat, eta, guazen horrek komentetan. Ze garrantzitsuena esango dugu Doom barriz edala, Doom The Dark Ages, ezagutzen gendun, oin gitxi, ez, aurkeztu ikusi gendu zen lehenengo bidizoak, baina oin, apurue jokagarretasunien sakondu dabe, dakarzen aldaketa handizek aipatzeko. Segun egiz da 2016ko Doometik ez dugu esango berrabiatzi esanik, ze Doom 4 moduen hartu leke. Horre hasi ziren, frankizisen ohiko mekanikak hartzen, baina beste kutsu bat emon da baitzen, mugikortasunek eta garrantzizko kutsu eman, eta alako gozek. Gero, Doom Eternalen ez, naiz eta oinarri berberak eukin aldaketan dibete gonzan, horre abiadurie bat ez be, jokuek arkade kutsu gehiz hau hartzen bala esan leike. Eta Doom The Dark Ages egaz, emoten dugu, apurue kontrako bengo da bela. Geldo haue izango dela dinoia, eta mundu zabala haue eskainitze. Egileek dinoen moduen, Doom Eternal eiza egazkin bat zan,
baina The Dark Agesen tanke bat izango zara. Orduen hor dago, euren azalpena. Eta hori zetin eutxi eta borrokatu izango dela joku honen leloa, esango dugu. Baina aldi berien bizkorra eta dinamikoa izango dela. Bidizetan ageri da, Ziztu bizitzen zabizela Doom Slayer gaz, alako prekuela bat izango da, 2016ko gertakari zen aurreko partiek kontuko dutxuna. Gitxe gora bera badakigu zer pastetan zanez, baina egiz izan nahiko itxura interesgarri zedeko, hainbat mundu estrelurtar bizitatzen ibilko gara, gero Impernure eta bar joango gara zelan ez. Eundaka demonizon de aurrun kontra itzeko, atal grafiko oso ikusgarri bat, oso ondo ikusten da bideojokua, egiz izan. Eta, baretxasun artien arma bat aipatu behar da, edo, ez dakitza arma deitxu, baina eskutue izango da, Doom Slayerrak daroien, eskerreko eskuen daroien eskutu hori, zerra eskutue. Eta, horregaz zerrein halko dugun erakutsi da, kontraerasoak, desbideratziek, teleportatziek, jaurti alizeteko alako frisbee moduen jaurti eta sekulako sarraskizek eragitzeko aukerie, tandarik emongo da eskubegiz izan, eskutu honek. Eta hori zeko dantza danez, jokagarritasunen gakotako bat. Egizan oso etxurona deko, beste ritmo bat emoto ditxo bideojokueri. Horri ikusten da eraso berde batzuk ez, igual, deaburrek bota dentxu zen eraso gehizinak kolore gorrizedekia. Baina berde koloridekien batzuk, desbidiratzeko edo bueltan jaurtitzeko aukeriuko dugule, orduen, horre erritmo hori jarraitzu beharko da bideojoku arruen. Baina horretaz gain, gorputzeko armak behuko dugu, ez dire bakarrik supereskopeti eta alako guizak izango, oingoan boli eta kati euko dugu, alako elektrizitatezko ukabilkadak, maso bat. Orduan horregaz olako konbo batzuk eta aitzeko aukeri ongo dela ipatzu dabe. Antzadanez, eskutentzako botoi bat egongo da, konboak eitzeko beste botoi bat, nahiko simpli izango dela dino, baina kontestuen testinguruen arabera joku nahikoa emonaiotzie mekanika guztion eri, ez da? Nahiko hori dinamiko emoten dugu oso divertigarri ze, eta orokorrien niri pilarak hartzen zute betxet, azkenengo bidumek kristona dila uste dut. Eta aldaketan dibet beste bat, beste gauza datorrena da, Glory Kill exekuzioetan datorrena. Eurreko bi jokuetan, txarrak ja ahuldut egote zirenien, olako distira bat agartzi dakien, eta exekutetako aukeri egotezan, biziz irabazteko, edo batzutan, depende erabiltzen zenun armie munizina bere eskuratzeko eta bar. Oingoan hori mantenduko dabe, baina alako sinematika labur beti zen barik, eta jokagartasunin integreta gongo dela esan leike ez. Lan egize da igual erritmoa mosten biela zentzu baten, eta oin hori saiestu gure dabe. Dik egizien eskertzen dagoen, erritmoa mostiena, metxet azerentzu txiki bete moten dutxuen, batez betu Eternalen oso borroka frenetik bazada. Ez da. Eta, ingoan beste, olako ragdoll efektu bete ongo dela moten dugu ez, etxaizetan, fizikakaz eta jaurtzitzeko aukeri ongo dela. Nahiko txurona deko, egiz izan, baina ikusin berko da gero borrokatan zelan funtzioetan daben. Eta horretaz gain, amaitzeko berretasunekaz, ikusi gendu lehenengo trailerin nolako dragoi moduko pizti zibernetiko baten kani ibilko ginela, egaka, zelaizek eta zeharkatute. Baina horretaz gain, beste gaiu bet edo kontroletako aukeri hongo da, olako meka erraldoi bet, eurreko bitumetan ikusten gendu zen, hainbat robot erraldoi zuntzitzute, deauruen kontrako borrokan eta lakoatan. Eta ingoan, azkenik, olako bat kontroletako aukeriuko dugu, eskala handiko borrokatan parte hartzeko. Orduen, paretxesun pila dakoz, Doom The Dark Ages honek, emoten dugu lanketa sako nahi dabela eurriko jokuetan lortutakoa eraberritzeko, baina bukatzeko beste mekanika edo ezaugarri barri interesgarri bedator. Antzadanez, erdi irekitze egongo dan mundu bet prestatu dabe, eure garatzaileek izan da, ID Softwarekoak Doom Sandbox moduko bat nahi dabela. Kontu da, egongo dala maila batzutan, ez dakitzetan atan, edo hub ardatz moduko mundu egongo dan, hor erdi zen. Baina dinoenez, helburu nagusizek betetzeko orden guk aukeratuko dugu, bitxartien alako gune handi baina mugatuetan esploretan ebilko gara, indik zerakitzko koazulotan sartzen, eta bertako altxorrak edo lute biltzen, alako buruzagi edo minibos moduko batzuk egongo ditzela moten dugu. Orduen, ia zelan funtzioetan da beno edanak, egize da aurreko dumetan, esplorazioa
ondo saritzut egotezala, eta eskertzeko esan ez, sekretu bilatzi eta bar, ia oingoan zelan bideratzen daben hau mundu handizeu bategaz. Elden Doom, ez? Elden Doom. Bai, ez da, hartu lekalako zo zer egiz izan, erakutsi da bana gaitxik. Ez dakizuk aritz zelako ze iritzi ekosun honen inguruen, edo ze irutzi datzun. Ze uste dut, horrekoetan ibili zinela, ez da? Bai, aurrekoan ibili nintzen, bukatu zuen eta baino ibili. Alde batetik aurrekoa bai oso frenetikoa zen, ematen du hemen pixkat abiaura jetxi dutela, ez dakize puntutaraino jetxira hori datorren lotuta, esan dezun bezala orain eskutua daukau, eskuzko arma dauzkau, pixat nik uste rollo bat eman diotela erdiaroko armak eta horrelako rollo pixkat eman diotela. Nik uste hortik etorriko zala erritmo hori pixa jesteana, baina bai, itxura hona dauka, grafikoki, beti aurrekoare grafikoki oso ondo zeon bere garairako jolaz bazan, eta rendimenduakine oso ondo atera zana. Orain, espero dugu baietz, baino, eta hemen uste lander datorrela ze batekin, ez? Asterizko batekin. Bai, betxet, PC-ko Errendimendua ez daki, baino eskaera batekin. Bai, antza danez, PC-ko bertxinoak Indiana Jones and the Great Circle-ekin ban moduen, argiztapena downloadute bai alabai izpizen trasaduriri, ray tracingeri. Orduen hor, sartu dabe baldintza edo esaztapen bat, berez ez dela horren astakerizia irudiziat, baina, karo, grafikak grafik derrigorrez erabili berko dugu, ray tracingen jokuen mugitu alizeteko. Orduen ja gauz mugatute, zango honekin Nvidian kasuna adibidez, 2060, 2000 serietik aurrera. Bale, ja denpori ekela, eta orduen, bueno. Baina pena bada, azken finien, ordenagailuen onena da, hori ez, edozein jokutera moldatzeko aukera hori, naiz eta ordenagailu sarra izen, balizo batutxun. Baina honegaz ja ez, orduen amorrutxu hori bai emoten dugu, ez? Gero, egiz izan, ondo ikusten da, baina ez dugu emoten argiztapen aldetik beholako salto handize dauenik, orduen ez dakit zer esan bez. Niri egiat askero guztetan Xboxetik momentu sartzen da bizen joera hau. Arnei praktika horretze betare gustatzen, naiz eta nik ez dagoen arazo hori, baina ulertzen dut jende asko arazo hori izan dezakela. Txartel grafikoa teukitzea ray tracingekin batera harria ez dana, eta jende hori eskluitzea zuzenean, ez zait ondo irutzen. Falta zaidana da, gauza hau erabakia hartu dutena, bai Indiana Jonesen eta baitara orain Doomekin da, arrazoitzea o arrazoi bat ematea, beira, ray tracinga derrigorrezkoa izango da, ze iluminazioa indeun eran, ez zegoen aukerarik ez ray tracinga sartzeko, o teknikoki izugarri zaila zen, baina arrazoi bat eman, ez simplemente esan, ray tracinga izan behar du, eta ja. Jende asko kanpo da uzten duzu, eta... Claro. Eta ez zait ondo irutzen, eta baina hori, arrazoirik ez bat zumaten, ematen dut gehiago dela kapritxo bat, Nvidiak, sobre todo Nvidia biltzen daulako gauzetan atzetik garatzaile bultzatzen, teknologiak implementatzera edo abantaiak ematera, eta ematen dudala, estrategia bat jendea bultzatzeko GPU berriak erostera, juteko, orduan. Baina, bueno, ikusi beharko da. Baina, azken finen, hori ze, esan dugune, 2060 segaz, ja, mugitxiko gai izango zinen, dala 2019ko urtarrileko grafika bat, Zazta horren besteko astakerize. Baina, pena bada, gero osoaz Steameko GPU-en inkezatara ez, hilabetero ditzen dabela galdetek izeketa. Da bai, egizetak eizenak ja 2060 edo 3000 serizek erabiltzen da bezala, muntxena bil ikusten da, txartelik erabili izena Steameko erabiltzaien artien 3060 da, gero 4060 portatiletan, grafika normala. Baina adibidez, laugarrena, okerezko nabilen, ja 1750 da. Orduen hor ja, publiko handibet zabiz kanpoan izten, ez da? Eta ni zoritzarreko irudiziat, ez da hitz. Beldurra behizu zematik, beldurra komila artean, komunitateak moden bat ateratzea hori desgaitzen duna eta erakusteak etzala gauza komplikatu bat eta bultatzea. Ojala ateratzen dena ez zer atara bien, usteot. Baina ez dakiz lan futzetan da bene izan eta akatzi sortzen da bene edo ez, idarip ez. Ez teterakia ondo ulertzen, horaitik gaudenean generazio bat edo transizio gune horretan oraindik jendeak ez dauzkana ray tracingean hartzen duten txartelak eta beste jende bai, eta obligaziozko salto egitera. Ni pixa gehiago abortatuko nuke.
Bai, zeganera beretan nabariko bazan, edo, Hori da. segurunik gero alderatu ezkero, bai, izango zu, ostras, bale, hobeto ikusten da. Bai, hobeto Baina ez ikusten da da. horren besterakoa. Hori Ez da. da horren besterakoa. Orduen, merezi du benetan muga hori jartzie, nik ez dut uste. Eta, bueno, hau dana zan da, ja, alde honak, alde txarrak aipatu dugu Doom the Dark Agesenak, baina kaleratze dati ebe iragarri dabe azkenik, Xboxekoak, eta maiatzaren 15 ikusko dugu, PlayStation postien, Xbox Seriesetan eta ordenagailuetan. Bai, ondo. Demorazko ez da gutxi horren beharko. Así que... Ez, hori asko guztiat, eta gauza beraen dabe aurkezpen honetako beste joku danakaz, Gizten nahiko laster-esterniko dire, gutxi ikusko dugu moduen. Ze beste joku eukibina bertan da South of Midnight, hainbat bider zaipatu izan dugune jairratzaioan, ze Xboxen azkenengo aurkezpen handi danatan egonda. Compulsion Gamesen joku honen historizo trailerra ikusi gendun, apur bet ezagutzeko, bere protagonistie, ze motatako girotzien barneratuko garen. Segize da, nahiko girotxe berezizi dela South of Midnight horrena, alako estatu batuetako hegoaldeko folklori ikusko dugu gaizen bat, Baiu deitzen dutxien girotxe hori, Louisianako singirak eta alakoatan barrenatuko gara. Eta gana animazio aldetik ez baduzu ezagutzen, oso berezize da, zedeko lako frame rate urriko animazio moduko bat, Spider-Manen animaziozko pelikulatan, filmitan ikusten da moduen, apur bete irudikatzeko. Eta gizan, nahiko txurona daiko, Histori zentralerrean ikusi dugu, bai, apur narratibi egidoie, protagonistien ama desagartu etzen dela, olako uolde batek hartu nostien, da horren bere bile joango dela magiaz betetako mundu batetik. Baina baitxe ikusi dugu, alako boss fighten edo buruzak izan kontrako borrokaren bat edo beste, abilezi batzuk. Eta jo, izan, ez da gizelan urtengo da, baina jokue berezize bada, eta jolasteko probetako gogoak emoten deuz deko zen guzadanakaz. Bai, hau bere garaen ikusi denun, eta zaren uneko jolaz itxura zerbait ezberdina zaukara zala, aparte fotograman teknika hori izan dezuna, ez? Egia da, ematen dula jolaz bat egin dutela zerbait ezberdina zehatu diala, hori beti izaten dela eskertzekoa. Aipatu zuen bezala, kokatzen da Ipar Amerikako hegoaldeetako estatu horietan, Louisiana hauetako zingiretan. Gainera, toki batzun non, komunitate afroamerikarrak protagonismo bat izan duena aspektu negatibo alde batetik. Eta hor kokatzea nahiko polita irutzen zait, ez dia jolaz asko eta horreon. Eta bai, ematen du hori, posteko dana, zerbait ezberdina egiten saiatu diala. Ni nire puntutik, pozgarria da, baina nahi fotograman hori, teknika hori, oso urduri jartzen dago gauzea da. Eta ez dakik guztako litzeakeen ondo, porque gaina gauza arraroa, ze momentu batzutan fotograma gutxeago dauzka, baina beste momentu batzutan ikustezu eta fluido dijoa, adibaz, cutsceneetan ikusten da. Orduan, horren arrazoi be dago, zergati be dago. Antza danez, sinematikatan ez, baina jolasten zauzela kendu leike aukera hori. Alzu jolastu 60 FPS-etan, normal. Bai. Orduen, karo, ze batzuk zora gaitu etzen dire, edoiak ikustetan, da orduen aukera hori bentsi jarri dabe. Igual promo gehiagoen behar dabela, baina aukeri egon badago. Bale, orduan aukera tematiko, desde logo, gainera esan zuten gaur ikusi, aipatzen nahian jolaz guzti hauek Game Passean aterako diala, beraz ez daukat eskusarik ez probatzeko. Eta esan dugu moduen, argitalpen data jasotzen ibil gara, South of Midnighten kasu berbera da, apilaren 8 zen ikusko dugu, PlayStation postien, baitzen, naiz eta Xboxeko joku izen, ja saltoa guztizen moten dabiz, Xbox Seriesetan eta ordenagaietan baitzen. Hirugarren jokue, aurkeztu biena, edo iragarri biena, jasagutzen gendun, Clair Obscur deitzen da, Expedition 33, eta, ez pauzu ezagutzen, joku frantses bat, Ubisoften garatzaile oizek sortu bien Sunfall Interactive Studiosoak sortu daben lehenengo jokue da. Baina lan dabe, jokarretesun aldetik, JRPG edo RPG japoniarran kutsu hartzen dugu, zeure dire inspirazio iturrizea, esaten du, Persona, Final Fantasy, Dragon Quest, alako jokuen atzetik doa, Clair Obscur hau. Orduen, txandakoko borroka biziko duguz, eta berezitasun moduen izan behar da, eraso berezizek eta kontrarasoak eitzeko, edo, beste hainbat
ezaugarri, quick time event ekintzak egongo dezela, ez? Hau da, justo momentu aproposien, agartziakun botoie zapatu bierko dugu, eta lako guzek. Orduen, JRPG-en mekanika aldetik, igual ez dagoelako barritxasun handirik, baina, bai izan bier da, atal estetikoa benetan berezi dela, Belle Époque frantsesaren estetika elementuak hartzen deuz, gero egize da alde fantastiko hartzerakoan kolorik ez asko jokatzen dabela, horri buruz egon ziren berbetan garatzaileek, eta ikusten dugu oso mundu ederra, ganera grafikoki oso potenti da. Azken finen, hori ez da, esan dugune, Ubisoften lehengo garatzaileek sortute dau, naiz eta estudizio barriz izen, eta nabari da, atxien diru dauela, eta babesa jaso dabiela. Baina bai izan behar da, gero, erakutsi daben barritzesun artien, garatzaileek oso arroa agertu direla prestatu daben mundu mapaz, eta eskertzen da zer da, oso simplia da, Dragon Questen edo Final Fantasy sarratan ikusten gendun antzeko mundu mapie, hau da, gure pertsonaize txikitzuen ikusko dugu, hainbat lurralde zeharkatzen. Eta bitxartien agartuko dire, ez? Beste etxai batzuk, eure kontra borrokak azteko, kobasuloak eta bar, dalako gauzek topeta joango gara. Orduen da oso gauza simplie, baina oso gitziten ikusi zen dugune gaur egungo grafikoakaz eta estetika honegaz, ez? Orduen, barretxesun moduen sartzen da, refresko moduen sartzen da, eta merezi du ikustiek. Orduen, ia benetan zelako jokue kaleratzen daben garatzaile honek, baina eskertzeko da, airukoitz bat, edo mentzeta abikoitz bat hor tartin geratuko da, alako ekoizpen handi bete gotie JRPG moduen, baina mendebaldetik datorrena. Kasu honetan, Clair Obscur apirilako 24 ikusko dugu, barriro, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako. A ber, baiten irakurri nuen eta horrela da Final Fantasy bat izan ditzetekena Europan egin bazan. Ze nahi pila gogoratzen dit Final Fantasy bat berrietakoan estetika, borrokaiteko era hori, bakarrik hori protagonistak ez diala Japoniarrek egiten dituzten zelako, baiz eta Europarrek egin dakoa da. Eta ero, Lander, galdetzean anizun, protagonista ikusten den tipo hori benetako aktoren bat edo da, ze aurpegi ez da izatik ezaguna eten zait. Bai, protagonista danak dekiez benetako aktorien, sapikoitzketie, baina guztot diseinuek propizia bezala, esango neke ez dauzela oinarretu dute benetako pertsonatan. Oker espana bien, Bat-ematen antzartzein, digat. Ez da gitzena, baina bat-ematen. Ganera aktore poteti deki ez, Andy Serkis eta, sasko, berez, Charlie Cox, dala bari ez da, Daredevil barrize, Ben Starr, nahiko izen potenti da osorratzien, osake ia ikusten da, barrio da inot, ekoizpen potenti dela, eta ia zelan urtean dan haue bai, ze betxete kurisidari jakimin hori badikote. Eta bukatzeko, azkenengo ustekabe horretara pasatan gara, ze eskendu inok espero bentzet. Team Ninjaren itxuleri izan zen Xbox Developer Direct honetako ustekabeko handize. Eta zelan ez, buelte ziren euren saga potentiegaz, Ninja Gaiden buelten da barriro. Ninja Gaiden 4 bategaz. Betiko lez, ninjak, diabruek, jakan eslaz borroka dinamikoak, akzio esena ikusgarrizek, anetari bilduko deu, 4. atal honek, lehenengo bizek aro modernokoak oso maitatu diren, gero 3. sanki sartu bien, baina gentien erantzune oso positiboa itzen da, saliena, eta egizizan desiratzen, hau probetako. Halako mundu futurista teknologiko bat ikusten da, protagonista barri zeuko dugu ganera, Yakumo deitzen den ninja bat, baina gero, iragarri da benez, Ryu Hayabusa ninjiegaz be barriro jolasteko aukeri egongo da. Eta, ikusten da bidizoan, boss fight potentiek, alako, esango dugu, mini-joku edo mekanika batzuk, trenbide batetik bestera raiedatik salto itxekoa, olako exekuzio ikusgarrizek eta alakoak, oso itxurona deko, grafikoki benetan potentie da. Eta, igual bitxikeri moduen aipatziarren, elkarlan oso zoro bat dela, ze, batu dire, Team Ninja da Koei Tecmo, apetidu azela elkarregaz ez, Team Ninja Koei Tecmoen parte da. Xbox arduratuko da argi taratxiez, eta bukatzeko Platinum Games be garapenin sartu negongo da. Platinum Games da Bayonetta, Metal Gear Rising, Astral Chain, The Wonderful 101, alako hack and slash pilo baten garatzaile. Eta alako super talde batein dabe, norbaitek dino moduen abentzatien hype neurtu bat dau, baina
Eustie gatza da, ze oso itxurona deko, erakutsi da bena benetan ikusgarri da, eta merezi deu joku honen sali bazara, merezi deu ikustiek. Bai, a ber, sorpresa, nik uste dinautzula espero Ninja Gaiden bat. Oso ondo ikusten da. Nik uste Ninja Gaidena dian bezala ez, oso esplizitua violentziari eta dagokionez. Eta bueno, ni nahi zaletua izan, baina pentsatzen zaletuen artean jaipan goala. Nire egitela etzegon albisterik edo garatzen aiziala berriren bat edo horrelako zerri, ez? Ez, bat bai, ezagutu gendule The Game Awards-etan, Ninja Gaiden Ragebound, tala hori izta, Blasphemous-eko The Game Kitchen da bilena garatzen. Bakaro, beste rolloa da, bidimentzinetako aventura klasiko hobe da. Orduen bai, guztiz berpizten hasi dire sagia. Eta ez honegatzi bakarrik, ja hype hori martxan jartzeko, topera ibiltzeko, Ninja Gaiden 2 berregitie aurkeztu eta zuzenien kaleratu dabe. Ninja Gaiden 2 Black deitzen da, PlayStation posterako, Xbox Series-terako da PC-erako, barriro, kaleratu dabe. Eta bueno, da, berez, birmasterizazio modukoa da, antzadan ez, joku originaleko modeloak eta alakoak erabiltzen dabez, baina Unreal Engine 5 garapen motori erabilitze, kriston aldaketi emondotxi, goitxi bera barreztu dabe, eta oso ondo ikusten da orokorrian. Gero hori jolasterakoan, bere garaiko 2008ko Hack and Slash berbera da, orduen bere gauza honak txarrakaz, kamario barne, kaleratu da. Baina, bueno, jenti guztien nahiko posi dagoela, lan potentin dabe bolako joku mitiko bat berreskuratzeko, eta hori ze, laugarren antzako hype hori ja topera elikatzen hasi dira, eta ikuske duzku zageiza suposatzeot, ez dugu askorik itxaron bierko, kako txartien. Udazken honetan esterniko da Ninja Gaiden 4, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako, beste behin, jaskengo biderra izango da esaten duten hori. Baina, bueno, Xboxen 2005ko hasiera hau oso potenti izan da, behintzet, niri posik itxi dozti, hainbat kontugaz. Eta ia ritmo hori mantentzen da ben, espero ez izetie honedanak kaleratu aurten eta gero barriro hile geratu. Baina, bueno, posi behintzet. Kuriosoa ez, Doom joko Amerikarra esan dezakegu, ide softwarena. Obscure esan deuna Europa hartasun hori iman da JRPG-ai ordea. Gero bestea esan deu zentzan. Izena aztu zai. Bai, besteare South of Midnight Ameriketar kutsu hori daukana. Eta ero Ninja Gaidenet berriz japoniar zea hori hartzen duna, ez? Beti zea izan deuna, esaten genuna. Xboxek nahi du publiko japoniarra ekarri eta jolasekin, baino ez du asmatzen. Eta ematen du enegarren saiakera izango dala. Claroscuro, JRPG-a da, nahiz eta Europako itxura hori daukan. Eta Ninja Gaiden, zea hori, japoniarra... Super japoniarra, tope, hai. Zure bezala ez, Xboxek itxura ona, baina erabatean zea naiz, nola zangoet. Zurki jokatzea nahi Xboxekin, ze oain dela denbora bat ere, jolas itxura ona zeuzkatena ere kutsi zituzten, baina ez zuten oso ondo funtzionatu. Eta... Batek bez, izango neke, ez? Azken urte luzietan, Indiana Jones kendute, kasualiet, ez? Bai. Beste danak, egon gozan zuzer erdi esentie, Forza Horizonen bat edo beste, eta alako gauzak, baina, bestela, oso ordi ipurdik, ezke alog ez diote funtzionatu, Forzare ondotzan atera, Redfall desastre bat, Starfield desastre bat. Etxe Empires 4 dinoi ondo dauela, baina ez tegu arrakastan direkukin. Baina nik uste ez du lortuko bere garaian Etxe Empiresek real-time zeak simulatzaile daukaten estrategiaz daukaten publiko hori. Nik uste horrek garaiba pasatu zitzaiola. Eta gaur egun ja ez daukela olako arrakasta. Nik uste berez arrazo izan zela jokue nahiko eduki gitziga urten dela. Eta gero denpori egaz bai joan dire, pila ezartzen, eguneraketa asko eta hola, da gaur egun oso ondo dau. Baina ez da belortu, ez? Publikoan gana iristia, esango nekenik. Ez da genero hile dauela, ze bentzet estrategia barruen bestean bat genero ondo zain jute dauz, eta publiko zagoela deki, baina justo Etxe Empires,
esan estrene bierbestiko injar horregaz. A ber, hilda ez dago, baina jada ez da lehen haukan publiko zabala. Horan pixat nitxokoa gehiago inda. Eta ero beste alde batetik kompetentziazko erten zaio. Hau da, Civilization dauka, estrategiago beste jolaz pila daude, hortaz, merkatuan aukera askoz gehiago gotean, destakatza gehiago kostatzen zaizu. Ja, baina ez da lez azpi genero bera, bez? Ez da hitz, nik uste ondoen jegauzak lortuko biela, baina... Baina, bueno, a ber, zurtziakin jokatu zaun, nahiz eta itxura hona aukaten, Doomek normalen ez du faiatu izan, Ninja Gaiden espero bigarrena esan duzu bezala, jendea gustura baldin badago, laugarrenakin esperantza izan dezakeula, baina beste biekin ja pixka zuhurtziago jokatuko nuke. Baina, bueno, jaipeatzea debalde danez. Hori da. Eta, bueno, urrengo albisteai helduko diogu, pixat albiste ezberdina dana. Ze, bueno, Hoyoverse estudioa, askok ez dakit ezagutuko zuten izena izan da estudioa, da Genshin Impact, Honkai Star Rail eta Zenless Zone Zero bezalako obrak egin dituna. Nik uste, Landark ezkiz bano, hiru jokoak ere oso antzekoa diala, ez, generoz? Hirugarrenaz, Zenless Zone Zero, ez dut esango jakan eslaz, baina, bueno, akzinora bideratuta goitzu hau. Honkai gehiago da JRPG moduko bat, eta Genshin balako Breath of the Wilden klon azkar batien esatiarren, baina bai. Bakoitza badeko bere kontutxu, baina gero erdi zen gatza mekanika horrek dauz bueltak, ezta? Zerbitzu jokuen mekanika horre danak. Bai. Bueno, badirudi, Ameriketako estatuetako justizia departamentuak, alako demanda bat aurkeztu zula, Hoyoverse gotzita, testualki, adingabekoen pribatutasun urraketak eta publizitate iruzurraz akusatuz, ez? Eta, bueno, Hoyoversek zuzenean multa ezarretat zegoena ordaindu du, $20 milioi izuna, errez ezaten dena, kantitatea, ez dena kantitate txikia bat ere, baina Honkai batentzat, bai, mina ematen duna, baina asko irazten duten jolasaria, eta, zuzena eraki duna da, paiketara jungabe, multa pagatu eta aurrera jarraitzea. Aipatuta metzela, bi gauzaz akusatzen zaie. Alde batetik, pribatutasunari dagokionez, esan dutenez, edo akusazioan ipintzen zunez, 13 urtetik berako erabiltzaileen datuak gordetzen zituztela aldarrikatzen du, Amerikako Estatu Batuetako Justizia Departamentuak. Hau, ematen duenez, legearen arabera ilegala da, eta logiko iruditzen zaiten bezala. Eta gaina, aipatzen denez, informazioa hirugarren enpresekin partekatzen zutela, gainera, erabiltzailea aldez aurretik, inongo baimenik eskatu gabe. Hau da, oso ilegala gana, hau da, beti horrelako gertatu behar aurretik eula bat egoten da, erabiltzailean akordio bat edo firmatzen zuna, normalen guztiok egiten duguna gotibera zenbat eta azkarren pasat edo afektarren ematea, baina, ematen zuen horrela etzela agertzen, beraz, are ilegalago. Bestaldetik, publizitatea dagokion iruzur hori akusazioa dago, hemen Genshin Impactekin zentratu dira, ze hemen Landarrek esan du bezala, ez? Gatxamotako jolaz izanik, altxor kutsa horiek egoten dira, eta sistema horretatik da otorra arazoa. Ematen duen ez, kutsa horietan, 5 izarreko maila handiko objektuak lortzeko aukera handiak zaudela adierazten da jokuan, segurazki probabilitatea minimoa danean. Hori da. Eta gainera baita ere beste arazoa dago, eta da, zuk zure diru erreala bihurtzen dezu jolas barruko beste moneta batetan, eta moneta hori normalean egoten da, jolasagok egiten dutena da, zenbaki horien kantitatea asko distortzionatu bizitza realeko da kostatu zaizun kantitatearekiko, ez? Adibidez, 10 euro ordaindu badituzu, igual 100.000 jolas barruko diru izatea. Hortaz, ez dizu sentsazioa ematen beste gastatzen aizeala, edo horlakoak, eta hortaz ere akusatu egiten dute.
Gainera, baita ere, bi gauza horietaz gain, esaten dute altxorkutxen sistema oso nahazgarria eta konplexua dela, eta bat, ba hori, aurrentzat edo jolas hauek publiko oso zabala daukatenean aurrak eta nerabeen inguruan, ba oraindik ez diala gai konplexutasun hori hartzeko eta konplexutasun horrek edo jolas honek atzean dauzkan ba arazo posible horiek ikusteko, ez? Baina, bueno, akordioak izuna hori, esan dugu $20 milioi izuna dakarki, esan dut, diru kantitate importantea da, baina, bueno, horrelako enpresek erlatiuki azkar rekuperatzen duten kantitatea da. Nik uste beste alde batetik etorreko zarela min handiagoa, honekin, ze isunak ezartzen dizkio kondizio berri batzuk. Imaginatzen eta hau Amerikako estatu batuetara egongo dela zentratuta. Bai, justu baietz. Eta ez mundu guztira, baina normalean presidente bat baina estatu batuetan ezarritu Europan laizter sartzean antzerako zerbait, gainera Europan normalean olako gauzetan are restriktiboak izan gehala jakinik. Ba, bueno, horietako bat da, Oiabersek ezingo diote altxorkutxa saldu 16 urtetik berako jokalariei, behaien erantzulen, hau da, adinezko baten baimenik gabe. Bueno, nik haustet saltatu ingo gula jende asko, baina, bueno, oztopo bat da. Gero gainera, kutxa bakoitzarekin lortu daitezkeen sarien informazioa eskaini beharko dute, eta baita ere ahalbidetu beharko dute diru realarekin zuzena erosteko aukera. Honekin bi gauza, bat, probabilitateak ezartzea lehen osan dugun hori, esaten zutela bostizarreko objektu horiek lortzeko probabilitate handia zuela, pero gero minuskuloa izaten danean, gaino hori ekidingo da, informazio hori manez, eta beste alde batetik diru realeakin erosial izatean, baina gehiago asoziatzen dezu ez, kutxa hau kostatzen zait erostea €5. Eta ja, realitatearekin gehiago asoziatzen dezu, benetako daukan kostuarekin, ezan beharren baino, 20.000 zenbaki batzuk inventatzen den, ez? Baina 20.000 puntu dira. Hortaz, ba, bueno, hor ere jendeai pixa gehiago atzera batako jo. Eta logikoa da bezala, jokalarien datuen aldetik, ba, legez kanpoko dozen informazio esatu beharko dute. Esan dugu, 13 urtetik beherakon informazioak ordatzen jarrutea. Nire ideala legeak Europa mentzat esango nuke ilegala dela, eta gainera baimenik eskatu gabe informazioari partekatzen baduzu hirugarren enpresakin. Baina, bueno, por cierto, Lander, galdera, Hoiberz, dudaukat eta, txinatarra da edo korearra da? Hoiberz berez da Singapurren kokatuta dauen enpresa bat, baina da MiHoYo txinatarra dizela euren nazioarteko taldi esango dugu. Vale. Ba, bueno, hogei esan dugun bezala Hoiberzek izuna ordaindu du, baina honek ez du zan nahi, ardura honek gautzitako salaketak behaien burua erruduntzat jotzen dutela. Azken fina, zuk multa batzen dezu eta aurrea jarretzen dezu. Beira, landarri galdetu jo, eta ontsa zate horren informazio bari. Singapurren kokatutako enpresa txinatarraren, MiHoYon txinatarren nazioarteko taldea dela. Eta pesa, kontestuan jartzeko ez, lehen osan dizudet, 20 milioi kantitate handia da, baina ez da hain handia ere, guretzat da, ez? Mortalentzat 20 milioi bizi guztia arreglatu eta baita zure etorkizuneko generazioentzat ere, bai? Baina, bueno, holako enpresa batentzat, jarriko komentatuko ditu 2000 totalagoan izan dituzten irabaziak. Genshin Impacteten partetik, 53 milioi dolar jaso dituzte, Honkai Star Railetik $53 milioi, eta Zenless Zone Zero, nik uste guztietatik berriena ala eta igual publikain hain handien aztaukanak, $15 milioi dolar. Hortaz, $20 milioi izuna handia da, bai, baina olako dirutzak irabazten ari den enpresa batentzat ez da inbestekoa. Bai, alako gatza jokuetan ganera oso publiko fidela goten da orokorrien, eta justo, honek, bai, Genshin eta bai Honkai dire nazio hartien, igual gero Txinara mugatu eskero edo Japoniera badoz beste joku batzuk, baina nazio hartien izango neke eurek dizela etekin handizena lortzen da bezenak, eta nabari da, eske bitxu, $53 milioi, hasta keribe da. Bai.
Eta naiz eta holako mugak edo estopoak jarri, eske bardintxoz, beste 3-4 pertsonaiatako da bez, 3-4 neska, eta benga, danak lortxeta bide jungo dire topera, jarriko dutzi ez dakizen bat, izarreko zailtasune edo balizo dekola, eta listo, ja horregaz, Hori da. Aterako dituzte pare bat hiru Lander esan duen zela pertsonea gainera OP egongo dianak, ze ateratzen zuena pertsonea soleik polita ez da zuiten, baizik eta egiten duzu pertsona hori ez badaukazu, hain ondo jokatzeko gaitasuna ez daukazu, edo beste batzuk indartsua diala, eta berreskuratuta. Eta gainera ze hori ez, errontzat ez dia jotzen, eta gainera itxura txar hori itzaio lotuta geratuko. Hortaz, bai, estatuetuetan ze hori ukiko ditu, orain ezan ditugu restrikzio horiek izango ditu. Esan duguna, publiko jolasagoetan oso zabala izaten du Asian, eta imaginatzen Txinatik ere izugarri izango duela publikoa. Hortaz... Bueno, nazio hartien, ona heldu da jarbeti. Bai, hemen indarra dauka, baina zanet, ezke Txinako publiko askotan ahaztu iten deu, baina izugarrizko milioi pila dira, hortaz... Ez da albo atera usteko publikoa. Orduan, bai, izango dute estatuetuetan, pentsatzet edo sinisuna eta Europan ere horrelako zerbait derrigortuko diotela, ez bazuten jada betetzen, baina, bueno. Eta Japonian be pasada zan, niko goratzeot, lekutanatan publizidadie, trenien, Akihabarako eraikinetan, ez dakizer, danak entzin eta jonkai, edo nuntu beta zen duen, ez dakiri batzen. Bai. Gaina gatxa, esan zuen, gatxa joko hauek oso adiktiboa dira. Eta gainera, jendea daukate oso fideltasuna esaten du, baina ez dakize puntuta daño fideltasun hori adikzio bezala inkubrituta dago, orduan. Ez que kasu honetan lortu da horreka bat, ze dire gatxa oso adiktiboak, bai aldi behirien joku onak dizela salik ebe bai. Orduen, lanak ondoen da bez, eta hortik datorra arrakasta hori, ez da bakarrik ala bai, gatxa elementu adiktiboa dekoz, eta gero ez tozte sartarako bez balizo, ez, gero joku erratiboki ondo dau jolasteko, plataforma danatan dau, lan onain da bezentxu horretan, eta bueno. Piske Lander, norbaitek ez baitu jolasa ezautzen, esan dezakeu jolasa zer ikusik ez daukate, baina modelu hori irabili dutena Fortnite-en antzandi daukana, ez? Jolas debaldekoa, plataforma guztietan da ona, gaina ordenailu oso potentea ez dezuna berri biltzeko, eskinekin eta monetizazio puntu hori prezula. Osea, nahiko eskema berdina jarraitu dute, nahiz eta, generoa pixka da aldatu egiten da. Ja, egize da gero Fortnite-ek jarabiltzen da bela erramatetako dana kolaborazioak ez, bardintzu segaz, musikarizek, liburutako pertsonaizek, animetakoak, jokuetakoak, hordekin multibertso bat, eta gero ganera hori kontzertuk eta eskatzen da bezala zuzeni, eta kontuek. Hori ja beste maila batera eruntze da bela esaleik ez, baina holan hasiko baziten ja gensinekoak, agur. Bueno, albistea alde batetik ez da ona, ze praktika hori egiten jardun dialako, nik uste din horre ez dula sorpresan hartuko. Baina, beste alde batetik albiste ona ez, ze ja gutxienez estatuatuetan praktika horiek itea utziko dituzte, eta jendeak disfrutatu ezala jolasez, baina, neurriz disfrutatu ezala, edo batzu arriskuan jarri gabe. Hori da. Hori, eta igual, ja, holako, txinatar enpresa erraldoietako kontuek alboratuko duguz, eta etxerantza gatoz. Ze, beste euskarazko joku bat jaso dugu, Euskal Estudio batetik. Ja, oin hilabete batzuk kaleratu zen, Bilboko Boost Time estudioak prestatu dauen eguneroko denbora pasak, edo, Play Store eta App Storeetan Daily Pastimes moduen ezagutuko duguna. Da lako 13 miniloko eta puzzle baino gehiago batzen da bezan bildu matxu bet. Eta, izan behar da, joku hau euskeratute deko gule, eta ganera doan jolastekoa dela baitze. Androiden zen iOSen topeko dugu. Eta, esan dugu moduen, 13 jokutsu dekoz, izkizaldak, bingoa, talako klasikoak esango dugu. Baina gero badoz beste joku moderno batzuen moldaketak edo alako berzio barrezek, ez? Pantalla gainezkain barik frutez alkatzen ibiltzeko jokue, zenbak batuketi talako kontu dauz baitxe, gero saskibaloize edo hegazkinek gidatzeko beste proba batzuk bai. Nahiko estetika koloretsu egaz, batez be etxeko txikizenari bideratute dau, baina oso politzia da orokorrien, bera aplikazioa.
Bai izan behar da, joku gehienetan bakarka bilko garela, oingoz ez tekien multijokalaririk gehitzeko asmorik, nahiz eta joku batzuetan, nahiko ondotorko zen. Baina bai badago asmoa, proba gehiago gaineratzen joatekoa. Zuk aplikazioan bertan zerrendan tope zeinke alako gomendizioak edo iradokizunek etzeko aukerie. Eta bueno, joango dire, seguneratzen eta bestelako proba batzu gehitzen. Baina bai badauz, alako sailkapenak eta pika apur betzortzeko online puntuazio aukerak. Orduen, online ezaugarrizeketeko zela bai izan behar da. Partida jokatu eta mailaz igoala gure profila epaintzeko pertsonaizek eta egoera desblokiko duguz. Ganda alako desafiak edo erronka dauz aplikazio barruen. Minijoku baten, saskibalaizen minijokuen, ez dakizen bat saskiratzen je, izargiza ulertzen duzu, zelako kontutxuek, ez? Horbe, gatza elementutxu hori apurtxu betez, gamifikazioana badauela esan leike, baina zoritxarrez edo tamalez esango dugu zentzu baten, profilerako eduki honek mikroerosketen bidez erosteko aukerie be badau aplikazio barruen. Naiz eta dana, uste dut, desblokileike jolastute, bai izan mierda. Eta horretaz gain, joku, partida bagoetxa botatzerakoan edo urteterakoan, iragarkizak agartuko dakuz, eta horrek kentzeko beste premium aukera badau jokuen bertan. Eiatela txarto iruditzen, nik uste dut pegarik handizena, edo txarto ikusten dutena dela jokuen bertan bakarrik alduzule erosi, ez dela aparteko bertzino bat Play Store edo App Storen. Baina, orokorrien nahiko joku txukune, nik uste dut umientza bat oso interesgarri izango dela, eta behin eta barrio jolasteko jokutxo horrekaz. Ze ikusi dutez nagaitzi bentzet, orokorrien maite da beze, alako proba txikitzu edizien da, batez ben multijokalarize badekie, baina olako jokuen bildumatxuek eta gailu mugikortarako maite da bez. Orduen, metzet pastime honek, Bilboko talde honek, nahiko aukerak eta ona indegu joku kaleratzerakoan, eta esan dugune, eguneroko denbora pasak, daily pastimes, topeko dugu Androiden da iOSen, doan eta euskeraz, osake anime da emon probatxu bentzet. Bueno, lehenengo eta behin eskerrak eman estudioari euskaraz ateatzetik jolasa, askok ez dute egiten, baina betiz da eskertzekoa. Eta ero bestalde, komentatu, igual horrelako jolas bat falta zela, ez? Minijoko txikia euskatena partida azkarra botatzeko, koloretsua, sinpleak, tita botata. Igual multijokalari falta zaio, sartuko duten hau ez dakigu, baina ondo torreko letzeoke. Eta ero pixet, pikeak eukitzeko lagun artean edo, hori salkapenak eta izatea, ondo dago. Hau da, pixet ekosistema hori euskarazko jolasena eta mugikorretako daudena, beste bat zerbait ezberdina dana. Eta hori beti da albiste hona. Hori da. Eta analizire pasea horretik, ilako denbora askorik geratzen, baina, beste bi albistetxu bai aipatu gureko negazan. Alde batetik, hirugarren etif ubigo diseinua tordala, sari banaketie hasi dela ja. Eta bestiek beste, bideojokuen euskaratzerik onenak saritzie bilatzen dugu. Hau da, Bigoko Unibertsitatik antolatzen daben ekintza bat, batez be orokorrien bideojokuen lokalizaziorik onenak saritzeko, galegoa, katalana eta euskerie be saritzen dabe, bestiek beste. Eta aurtengo edizio honetan lehenengo fasi burutu da ja, bosketa fasi izango zena, eta ja bigarrenin dabiz, dala bigarrenin eta hirugarrenin, hobeto esan da, euskarazko jokurik onenan kasuen. Eta orduen, 3 joku ja hautatute dauz, eta orain bertako epaimaizek aukeratu beharko dugu, zeinedeko itzulpenik onena. Euskarazko jokuen kasuen, igez estrene ziren Clothesline, Ariman Lodge eta Voodoo Strikers dekoguz. Osake, urtie bukatu aurretik, edo bote esan da, udie heldu aurretik, irabazliek iragartzeko asmoa dekie, osake jarraitzuko dugu sari honen kasue. Bai. Ondo. Eta bestalde, jarraitzute Euskal Herri zen, ez dalako albiste handize, baina izan behar dugu Somorro Studioson barraka jokuek, oin urte batzuk Durango gasokan kaleratu zen jokuen bertzinio eguneratuek, trailer barze jaso da bela, beri berritzasunekaz, ze estreneko da kontsola eta PC-erako bertzinio danatan, PlayStation 5, 4, Xbox Series, Xbox One eta Nintendo Switch gehi PC-en Steam bidez jolasteko aukeriuko dugu. Eta horrek ikusten dira, Claymotion estiloko grafikoak azatorren aventura honen ezaugarrizek, puzliek, proba desberdinek eta lakoak. Eta, Ibai Espuruak dana ondo badoa behintzet,
2025 zikera aldera kaleratzeko asmoa deko barrakan partxino barri hau. Lander, da bere garen Androiderako tatea zuen bertzio bera edo gauza gehiago gehitu? Apurtxu edo dut dut da gozatxu gehiago deko zu behi. Vale, begira. Leheno ondo bat zegoen, orain areboeto eta gainera plataforma gehiagotan jokatzeko aukera. Beti da. Hori da. Así que zorionak ibei, hemen. Eta, Lander, analizia ez? Bai, bada, ja, garaize, por fin etxeko, osake, ni etxi bagoaz. Hale, kareta. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Bai, ja, espalditzi komentu gure neban analizitzu bete karko otengoan, berez, benduen jolasten hasi nintzen joku batena, ja denporatxu bedaro bat partida botatzen, irratzaian bai patu izen dut. Ze, bueno, egize da, zerbitzu motako multijokalari handizetatik ies eitzen dutela normalien, nagize baino ez dira moten, krorezkoetataz jositxe egoten dire, denpora pila eskatzen dabe. Baina, bueno, noizin behin baten batek gati batzen dozte, ez da, rapetan dozte, Counter-Strike adibidez, Team Fortress 2, alako jokuek. Overwatch? Azkena igual esan lehike, Overwatch ez? Overwatch esan lehike igual azkena izen zala, oin urte batzuk, hainbat ordu sartu netxozen, eta ibil nintzen topera jolasten. Baina ordutikona, igual baten ibilinaz, probedotaz, baina ez doztia rape, abenduen estrenesan joku batera heldu arte. Marvel argitaletxien Marvel Rivals estrenesan abenduen, Nitiz Studios zinatarrean eskutik. Eta, bai, ordu askotxo sartu netzatez, eta horren inguruen berbaitxe guzteko jaten. Overwatch esan dugu, eta Marvel Rivals Overwatchen klon zuzena da, gotxi bera. Igual aldaketan nagusizena da hirugarren pertsonako ikuspegi zen jolastuko dugule, baina bueno, berez, heroi tiro shooter baten, tiro joko baten aurrien gauz, hori, Marveleko superheroik hasta superbilauekaz batera. Hori ikusko dugu Otsokume, Spiderman, Magneto, Scarlet Witch, pilo bat, joku barruen. Izango neke gaur egun dauzela 35 pertsonaia aukeratzeko, eta gehitzen doaz, gehizago. Oin urte hasikeran urtarrilen Mr. Fantastic eta Invisible Woman heldu dire, Fantastic Four taldekoak ez, lau harrigarri zen taldekoak. Eta, bueno, bakoitzak bere abilezizek, bere funtzioak eta bere ezaugarrizek guko deuz, ezta? Aukeratuko duguzen pertsonaizen artien 3 funtzio nagusi dauzela esan 3 kategori, izango zirela abanguardak edo tanki dizenak, Vanguard deitxe dutzi jokuen, duelistak edo erasotzaileek, duelist, DPS moduen funtzioneko bienak, eta bukatzeko, sendalarizek edo apurbetanetarik etzen da bezan, besa moteko beste pertsonaia batzuk, estrategak izango zirenak, strategist. Orduen horre, nahiko Overwatchen antzeko mekanika edo, dinamika hori betetzen da orokorri Marvel Rivalsen, baina, oingo honetan, 5 kidez osatutako 2 talde lehiatzen jartzen deuz, Overwatcheko, garai barrezetan moduen, baina kasu honetan esango neke funtzionetan dabela, orokorrien, nahiko talde horrekatuek bilatzeko aukeri dau, jokue, hasi baino estain, azken fine, Marvel Rivalsek biletxu dekoz, eta ondino metako oinarrizek edo zentzu dizen superheroizen kombinaziorik onenak pasagutzen gabiz, eta askatasun handizen moten dugu horretarako. Danetarik ikusten gabiz, mundu guztiz dabil praktikoki edozein eroi erabiltzen, nire kaso hori da, txandakatzen joaten bata bestien artean. Eta nahiko askatasun handizen moten dugu zentzu horretan, eta askertzen da, pein eta barriro eroi saldatzen da bilela izetie, eta irabaztie eroi horrikaz, badau baten bat, igual, dinotxunea, ez da horren beste merezi, edo bere arazo daiko zela, baina Torregaz, edo Amerika Kapitainegaz, Grutegaz, Venomegaz, horrek aztanakaz ordu pila sartutaz, eta ez dut inu arazorik, partillak irabazteko edo jokatzerako orduen. Zer topeko dugu pertsonaia bakotxagaz? Hori zer, mugimendu eta barrez, normala da esango dugu, 3 dimentsiotako 3. pertsonako ikuspegizidekon joku baten aurrien gauz, cel shading estetiki egaz, egiz izan nahiko grafiko politzedekoz, baina gero, pertsonaia bakotxak bere abilezi edo funtzioak be euko deuz, ezta? Betiko lez, tekla bakotxai lotute abilezi berezi bete gongo da, eraso normalak euko deuz,
eta gero mugikortasunen aldetik bakoitzak bere kontutxuk etekoz. Adibidez, Iron Manek zuzenien egaz eitzen dugu, edo zein honetan zerutik ibiltzeko aukeri edeko, Spidermanek bere aramusarik erabilitze eurredatze ebilko da, edo hormatatik eskaitxe geratuko da, alako guzak ikusko duguz. Orduen, bakoitza menperatziek denpora pila dara, ez da erreza, eta hori da beste jokuen beste indargunetako bat, ez da? Ikestie bakoitzak zerretzen daben, bai zuretzako eta bai beste bat, ez, topetan zunien hori kontroletan. Eta zentzu horretan nahiko ondo funtzione da bela azalek, Overwatchen klonak dire, barriro pertsonaietako asko, ikusten dalako popurri edo naste moduko bat indabela eurenak sortzerakoan, adibide bat emotearren Soldier 76, zala, ez, riflien soldadu arrunte Overwatchen, hemen igual banatuko zen, segurunik ezagongo dire, baina Punisher, el Castigador, eta Guardianes de la Galaxiako Star-Lorden artien, zentzu baten izango dugu. Adibidez, Punisherrek bere riflideko, eskopetin aldeo bilakatu, orduan badekoz beste aukera batzuk bai, baina orokorrien nahiko jokarretasun simpli edeko, ez, tiro itxi baino ez da, orokorrien. Eta gero, adibidez, Star-Lordek bere aldetik, Ultimate izango zena abilezi berezize, zuzenien Soldier 76 berbera da, olako autoapuntado moduko badeko ez, pantaien aurrindeko zuzendanak hiltzeko. Horren olako gauza pila ikusko dugu, diva moduen, badau beste pertsonaia bat ala Spiderman robotiko moduko bat, baina bere kasuen ezin leike urten robotetik, baina badauzalako beste guzatxu bai, nik zer dakitz, portalak etxeko aukeri dau Doctor Strange erabilitze, orduen hor hainbat olako flankeo modukoak edo itxeko aukeri dekogu, bat abestiri babesa moteko aukeri dau. Gero bai izan behar da, badekola bere zitzasun oso interesgarri bat, ikusi berko da ia luzera zelan funtzionetan daben, baina izango zana heroien arteko kombinazioak edo fusioak, ez? Badauzelako kombinazio moduko batzuk, adibiderik simplina da Iron Manena eta Hulken artekoa. Hulkek Iron Maneri bere gamma radiazio mote dutxo, eraso batzuk injartxoa izateko. Orduen, talde berien badauzen bizek, Iron Man injartxoa izango da. Edo adibidez, Hulkegaz eta Otxokumbegaz, Hulkek Otxokumberi heldu altzo, eskuetan, eta jaurtitzeko aukeri deko, beste etxaizen kontrako taldien atzeko aldera bidaltzeko, zuzenien, eta sarrazizek eragitzeko. Horako gauza pila dauz, ganera eguneratzen doaz, denboraldi barrezekaz, eta, geroz eta kombinazio gehiago dauz. Horren horrek bizi nahiko motoetxo jokueri, egiz izan. Eta eskertzen da, ez, azkenin olako jokuetan biziri mantentzeko dinamika barrezek eta alako geuza hartu birrezuz, ez. Justo norbaitek aipatzen dugu txatien, portalenak oso interesgarriz emoten dabela, eta bai, nahiko trampa da truko soroak ikusi dugu Doctor Strange portalakaz, adibidez zuzenien ezaizen base aurrien jarri portal bat, eta beste portala amildegi batera bota, eta jente ez dakoaturatzen, eta zuzenien ja hiltzen azten da, ez? Klasikoa. Eta adibidez, Punisherren abilizitakoa daulako torreta moduko bat zortzi, eta geldi egon behar da, bertan, inergi izadeko, bizi izadeko, baina geldi egon behar da. Horren igual Strangeek sortu leke portal bat zuzenien bere azpizen, eta amildegitik bera bota. Orduen, alako mekanika eta jokaldi asko ikusileik ez, onjoko bizipila deko eta badin etxuet, jentia badabil estrategi barrezek eta topetan. Nik uste duntzeala jokuen arori politzen esango dugu, ez? Kusapila da topetako, jentie hainbat kusa probetan dabil, eta gero partekatzen zelan ez, orduen topera, jokalari kopuru ikaragarri zideko, abenduen usteot 20 milioi erabiltzaile gainditu bizela, eta nigo gehiago gongo dira. Eta partia topetie instantanea da, zuko motetxazu kasual matxeri bat, ez be? Gero igual kompetitiboan depora gehiago behar dugu, baina partida kasuala jokatzerakoan, botezu playri, eta literal 3 segundotan ja partida barruen zauz. Orduen, hori be eskertzeko da, olako joku baten. Ze, klaro, doakoa da. Marvel Rivalsen pertsonaia danak, eduki danak doakoak dire, gero bai badauz eduki kosmetiko batzuk ordainpekoak direnak, edo erronka bidez desblokietakoak, baina gehitzen da bezan heroi danak jolasteko aukeri dikozu, ez errordan jo barik. Ez hori bakarrik, PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako dau, eta joko gurutzatu deko, crossplay deko.
Orduen, eske dikozu publikoa, ikaragarrize, denbora guztien jolasten da biena. Labur biltzearen nik uste dut asmatu indabela, joku honegaz, Overwatch destronetan etorri da, eta lortu egin deu. Overwatch bin jokalariko publiko asko jaitsi da ordutikona, ez da bez harritzekoa. Eta bueno, geratzen dakune da, lortu dabe joku borobil betatatea, batez behin multijokalari zen salientzat osoa proposa dana. Eta geratzen daki, likatzi jokue, eroi barrizekaz, mapa barrizekaz, momentu zerritmo honagaz hasi dire, zan duten moduen urtarrilen 2 eroi gehitzu dabez, gehi mapa bat, eta gero bestelako modalitate berizitzuek, futbola ikusi dugu, edo lako harrapaketa moduko antzeko bat, orduen olako guzakaz biziti mantetzen dabiz jokue, eta ia, zer bat horren etorkizunien, lik pilo egon dire eroienak, ez dakibutanak egiz izango direzen edo ez, baina asko datozela dirudi, osak gogoa deko zuen, nire gomendizea Marvel Rivals probetako bai ala bai, ze, barriro, untxe da garairi politzena jolasten aztekoa, eta talde txubeten ezkero lagunena ordu pila eskainiko dutxu ez, doan izen da. Nik arrazia ematizut, ziana Overwatchei kompetentzia diteaz, ezken finean Overwatch. Etzan ondo atera, eta ateratzea dute jolaz bat oso antzekoa dana, hau da, uek hori tapatzen duna, gaina esan duzu bezala, kombo onak eta haude, galdera egitean izuna da, komboietia ultimateakin egiten dian komboak, edo abilizia normalakin? Abilizi, batzutan igual abilizi bat gehiago jasartzu etxue, edo abilizi normalakaz doaz. Kasuren baten igual egongo da ultimate-kaz eitzeko, karrizpana bilen, baina orokorrien ez da horretara bideratut, Vale. Hori oso ondo, eta nik uste Marvel hori izateakin karisma asko sartzen diola, ez? Protagonistak gehienak Marvelen zalea deanak ondo zautuko dituzte, eta ikustea beraien pelikula edo komikietako edo animeko zea horiek, pertsona horiekin jolastu alizatea eta alako mix bat egotea, beti ala ondo. Ematen dut ondo egin dute, gaina landarrak izan duen bezala eduki asko sartzen nahi dira, gaina joka garritasun dizberdineko zeak ere bai, eta exitu aukitzea, logikoa irutzen zait, eta posten ez alde batetik. Zazken bidean jendeak jolas hau beti izaten dira divertigarreak, eta jendea topatu hau, gaina debaldekoa esan duen bezala, horre publiko asko ere kartzen dizu, eta ondo, posten ez egia zen. Enaiz superheroia izalea, beraz, ez da niretzako jolasa, baina egia da, nire bere garaian Overwatchen asko bilin itzala, eta asko gustatzen zitzaidela, ez? Launekin ibildi eta kombinazioiek egin, eta oso divertigarria egiten dela jolasa. Beraz, perfectamente ulertzen dut. Marvelen sali izen barik disfrutetako aukeri dago, gozatzeko aukeri dago, ezkenien gauze bera da, eta jokuen barruen lore hori ez, historiz horre kontetan dutxu ez, modu desberdinen bidez, komikizia dauz irakurtzeko, joku barruen, gero betiko lez izketaldi piloa dau eroien artekoa, eta alako guzak ez azaltzen zer da bilen pasetan. Horren, naiz eta ez guzte, probelek, zelantzari parik. Desde luego ratxen atzaukela, ze horrein da ikusten nahi gehan pertsonaia Twitchetik izatena, da zeniata, literalmente. Gero da, bai. Ultimate B berbera da. Baina, zeatik zein berezu. Karisma un pertsonaia sartu, jendeak ezatzituna, eta kopiatu, eta funtzionatzen du. Ez dezu pelikula berriz, gurpila ez dezu berriz inventatu behar. Eta listo, ondo funtzionatzen maizu, Eta egon dira berezite jolaz batzuk, aurre bat imitatzen zehatu diana, baina ez duten arrakazta izan, baina, hemen ondo asmatu dute. Eta, zorionak eta probatu. Landerrak esan du bezala, ez bat zea izan behar zalea superheroiena disfrutatzeko, hori ere pozgarria da. Eta harreki dino moduen, lasterria Pokemonen alako joku eltzin jakun. Ez zuten harretxeko egiz izan, Pokemonena atera zuten zea, League of Legendsan... Unite, eta gaur egun jarraitzen da berrela, ganera. Beraz, ez harritu, ez da luego. Eta, nik uste ja denporaz pasegarela, que agurre esateko momentu heldu da. Hori da. Eskerrik asko hemen egon zaten guztiai, txatetik, naiz erratetik entzuten gaitu zuen guztioi, eta baita ere,
Denboraz kanpo podcastetan edo YouTubeen ikusten gaituzuen guztioi, eta, hurrengo aste arte, asko jolastu, eta hurrengoan Damian bueltan izango dugu espero. Hale ba. Hori, hurrengoan dana batera. Onde bili, agur.